Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon, bi goiarakada sagarozpin, bikarbonato goiarakada txiki batekin nahastu, errepikatu orduro, jengibre infusio bat ezti pixka batekin eta limoi errojadatxo batekin, ur ez oso beroarekin. Errodajatxo agian hobetu inigo errojadatxo baino. Baina lasai. Kiskiosa. Ez gehiago badauzkate, 5 propolio tanta orduro, litro erdi ur, biti pula, jarri hori dena irakiten 20 minutuz. Ja lortuit. 2 edo 3 goiarakada azukre beheltz. Mingaina norazko guztietara mugitu. Bueno. Niri mugitzen zain, mingaina norazko guztietan bakarrik. Entzute zuen bezala afoniarentzako trikimailu guztiak probatzen ari gara. Inauterien azken eguna da, eta azken egunetako nekea nabaria da arpegietan, gorputzetan eta hotxetan. Gora bihotzak! Gaur asteartita da eta goizean goiz hasi dugu eguna Tolosan. Tira, goizean goiz edo gaue berandu. Goizeko 6etan alboradarekin hasi baitugu eguna, txistularien doinuekin. Patxar zezena ondoren, 8etan, eta orain berriro karrozak kaleetan, inauterien azken eguna da, eta minutu oro aprobetxatu behar da. Guk saio amaitu eta txarangen bilkura ikustera joango gara, ederra izango da. Ez hasiko rika, oraindik irratsaio bat egin behar dugu. Gaur inauterietako asteartea izateaz gain, irratiaren mundu eguna baita. Zuak eta lotxak tekilaz jantzirik irrati zarra entzun zankarolai ez gandun bizi nahi gau hartan agurri gazteak ginen Gure eguna, irratigintzaren eguna. Sekulako ilusio egiten digu egun hau ospatzeak. Asko maite dugu medio hau. Naiz eta gure irratsaioa hibrido xamarra den. Ahotsatu oinarri bai, baina egunero ikus gaitzakezue streaming bidez. Eta beraz, ikusiko duzue, gaur pastelak ditugula. Irratiaren urtebetetzea ospatzen ari garelako. Duela, 130 urte, 1884ko azaroan, Bordeleko Zientzia Fakultateko sotoan, Albert Turpeinek, Morse kodeko mezu bat bidali zuen radio seinale bitartez, lehen aldiz. Hori bai, uin hori 25 metrotara iristen zen soilik. Urrengo urtean, beste zientzialari batzuk asmakuntzako betzen joan ziren. Alexander Popovek, Errusian uin elektromagnetikoa jasotzeko antena sortu zuen. Italian, Guglielmo Marconik kabelerik gabe seinaleak bidaltzea lortu zuen 2000 metrora. Eta ordutik ezin esan nork asmatu zuen irratia. 1904an Marconik irratiaren patente askuratu zuen, baina 1953an AEB-tako Gorte Gorenak patentea kendu eta Nikola Teslari eman zion. Guri egia esan, bosta xola. Euskaraz irratia egiteko aukera askoz beranduago iritsi baitzen. Eta bai, nik euskarari baita bai. Eta bai, nik euskarari baita bai. Eta bai, nik euskarari... 1932 zen, eta oso jende gutxik zuen irratia etxean. Hala ere, Euskadin bazegoen emisora bat, bakarra, eta Joseba Zubimendi eta Ander Azelusek euskarazko irratsaio bat egitea erabaki zuten. Astero, asteazkenetan gaueko 8 bederatzietara elkarrizketak, musika eta bertsoak eskaintzen zituzten, dena zuzenean, gu bezalaxe, ez baitzuten grabazioak sartzeko aukerarik. Ospe handia hartu zuen eta ospatzeko 1934ko urtarriaren 28an, duela 80 urte, Kursal jauregian festa handia egin zuten, 100. saioa ospatzeko. Guk, 500arekin akuariumean egin genuen bezala. Hantxe gartxotun zain, Iker Lauroba eta beste hainbeste udaberria kantatzen.
etxeak botatzen. Saka mila historio, aitzakiari gezurrario, gezurrarizu. Eta urte hartan bertan, Amale Arzeluz, Ander Arzeluzen alaba, irratian kolaboratzen hasi zen, 9 urte zituen. Aitak idatzitako bakarrizketak eta ipuinak irakurtzen zituen, eta horrela, euskarazko lehenengo emakume esataria bilakatu zen. Aupa, Amale! Beraiei esker, Joseba, Ander eta Amaleri esker Kontxako estropaden lehenengo emankizuna egin zen irratian euskaraz 1935. Gauza gehiago ere egin zituzten, irrati bidezko euskarazko klaseak eman, astean bitan. Baina gerra zibila iritsi zen, eta saioak utzi behar izan zituzten. 1936ko uztailaren 17 izan zen azkena. Zubimendi 39an hil zen, Kanbon, erbestean, artean oso gazte zela. Eta Arzeluz 59 hil zen, iparraldean baita ere, Baionan. Mendira eraman zaitu negar zuriak, gaurkoan ez du kantatu behar txoriak. Arbaska berri bati begira, lur biluzira erori dira, zure negar malko biak. Urte asko pasa dira eta Joseba eta Anderrek hasitako ari horri tiraka ari gara egunero. Zortedun sentitzen gara, gaur bezalako egunetan irratiaren mundu eguna da, eta guk munduko txoko ontatik irratigintza dihardugu. Eta horri esker, jende interesgarri mordoa ezagutzeko aukera izaten dugu. Batzuetan, idazleak etortzen dira, besteetan zientzialariak, linguistak egun batean eta dantzariak hurrengoan, antropologoak asteartean eta musikariak asteazkenean, eta egunero, euskarazko proiektu zoragarriak. Ez da lan makala, egunero, astelehenetik ostiralera, 2 ordu hizketan. 5. denboralia dugu hau dagoeneko, eta horrek esan nahi du, gutxi gora bera, 1500 ordu pasa ditugola mikrofonen aurrean hitz egiten. Ire minen pomada eta tiritak probatu nahi Fijo intzela eskela baten zaitagu bitarten Mikrofono bajo bombota gitarra arten alai Izirik gaude guaindik taundik botatzeko gai Altxatu botila eta esan kanpai Ez alda nahiko, ragamufin pixka batekin Estilo laiko, sekula ez deu errezatzen jakin gure mosaiko Ondan falta dandan salakin, gauko material zaiko kilapunderririm Beiratze ziguten martziano batzui bezelaxe Dauain bakato zeunda hogeita bat apatxe Urbita martuntxoigan Eta hala ere hitz egiteko gogoz gaude. Arkakuso bezala, ez dela inoiz isiltzen. Gaur ere geurean izango dugu, ea zer kontatzen digun, espero dugu, orain bai, Gabon kontuak antzean utzi izana. Telmo Lazkanorekin ere hitz egingo dugu, neraben osasun mentala izango dugu izpide. Horrelako gaiekin isiltzeko gogorik ez, goazen eguneko 2. kafearekin edota 4. Kafearen iturria moztu egingo dugu, nahikoa da. Unibertsalek TikToki musikaren iturria moztu dion bezala. Horretaz ere arituko gara, baina hitz ematen dizuegu TikTokeko dantzarik ez dugula egingo. Nahiko TikTokea bela da gurea, ez da? Bai. Aizue, entzule, otxaiak 5 ditu gaur eta asteartita da guk daukagon indarrapurrarekin osatuko dugu gaurkoa eta inauteriei agur esango diegu, baina horren aurretik asko dago bizitzeko baita gaurko 2. kafean ere ongietorri, naiz irratien zarete. Zuekin jaun Andreok, June Romate Tibarguren, egunon, June? Egunon. Zuekin entzule zareten oiek, Goiuri Ezeiza Arandi, egunon? Inauteriak ultratrail bat dira. Peirute, zega maizkorri, nahi nituzke hoi denak ikusi inauterietako maratoian. Baizketan ari zaizuena Inigo Asensio Elurbide. Gaur 2. kafeak asteartita eguneko saio berezia du. Goizak 10 eta 4 izango ditu segituan, 3 segundu barru. Eta otsaiak gaur asteartita egunean 13. Nahiko zenbaki arraro xamarra. Asteartea eta 13 ez da oso gauza ona. Baina gu hori hobetzen saiatuko gara eta hemen txirurok urrengo 2 orduetan zuekin bat eginda eguna zertxo baite. Alaitzeko intentzioarekin ongietorri naiz irratian zarete 2. kafean.
hemendik entzulatek dio, ez zaudete aspertuta inauterietako kantuak entzuten? Ez. Ba ez. Horrenik asko apuratu hartzaio egunari. Pentsa, igandean oraindik Tolosan txarangak izango ditugu. Piñata igandea, eta, bueno, horra azken doinak entzuten dira tartetxo batean. Gero Tolosan txarangak askotan ateratzen dire, baina hola, inauteri giro, oraindik gaurko egun osoa, goizaldea, eta igandean Marianitoarekin ere bueltaxika. June Romate Tibarguren zein da zure maite duta? Bale, nik esan baite maite duta uste dut, noizbait esan detela hemen uste dut. Baina nola inauteren inguruan gauden eta ez nago ondo pentsatzeko, oiroi botakoet. Maite dut orokorrean inauteriekin zer ikusi duen, ia oro. Baina maite dut inauterietarako mozorroak lagunekin prestatzea. Eta guk bazetu zela inauteriak ikusita. Eta herrian normalean gai bat jartzen denez, onginen bueltak ematen eta erabaki genuen gaia atrakzio parkeak zenez, gomazko atatxoz eta arrantzalez jutea. Eta horretarako, ropa nahiko erresa hori izjun, galtza naranjak, ezakiz, eta hori erosi genuen, baino buruan txapela bat eraman nahi genuen. Eta azkenean egun batean, inauteria, baina aste bete lehenago elkartu ginen, eta montatu genuen hor, kadena de montaje antzeko bat formak egiten, bestea moztu, besteak kola beroarekin pegatu, eta egin genituen bixera batzuk oso politak, eta azkenean, pasaden asteburu honetan erabilita eta argazkiak ikusita, egia esan oso arro gaude atera den mozorraz, eta maite dut, egun hau. Ze hona? Juri ezei zarandia zein da zure maite duta? Begira, nik maite dut inauterien giro hontan maite ditut agian oso kai zehatzak hartzen dituzten pertsonak eta hoien inguruko parodiak egiten dituztenak, ze inauterietan dena da zilegi. Eta zure mozorroa, zure ilusio egiten bali maizu, zure mozorroa izatea hippiarena, oso ondo. Edo zombia, edo cowboya, edo sevillana. Urtero ikusten ditugun mozorroak dira. Eta noski, horretaz mozorrotu nahi balin baduzu, oso ondo. Eta ederkiru egiten zait. Baina bereziki gustatzen zaizkit urteko gaia hartu eta horren inguruko txisteak edo parodiak edo egiten dituztenak, ez? Ez dakit. Duela 2 urte Tolosako autobus urbanoak istripu bat eduki zuen okindegi baten kontra, eta urte hartan kuadrilla bat mozorrotu zen istripu horretaz. Dela oso gai zehatza, baina zuk Tolosarra izanik ikusten duzunean hori, sekulako barre gurea sortzen dizu. Edo ez dakit. Aurten joan dela Ametsar Zaiu Saita Santuaren gana Minan liburua erakustera, ez? Norbait mozorrotzen balin bada, bat Ametsar Zaiusetaz, eta bere laguna Aita Santuaz, liburuarekin eskoan, niri horrek sekulako grazia egingo dit, edo ez dakit. Aisa, bertsolari txapelketan titi bat kanpoan duela. Horretaz mozorrotzen balin bazara, iruditzen zait, baduela beste buelta bat eman diozula, ez? Mozorrotzean gaiari, eta ez dela, horixe, pailazo mozorroa jantzi, eta punto. Esan dut, eta berriro esango dut, jendea ez dadin eserretu, denak dira zilegi. Baino bereziki politiak iruditzen zaizkit, urteko gairen bat hartu, edo eguneroko tasuna duen gai bat hartu, eta hor dago movida bat, zuk imaginatu nintzen beitaz ateratzen zarela. Bai. Aurrekontuak klinesetan utziko zenuke inauteritan. Hori egia da. Bai. Igual hori ezin da, ez? Neurtu inbar da, ondo. Neurtu inbar da. Eta deshidratazioa, eta hori dena. Bai. Bezala beti negarrez. Baina, eurazten dut kontzeptua, bai. Hori xa nere maite duta, izan daitekela baita, Tolosa ipatu dut, ni Tolosarra naizelako, eta Tolosako inauterietan gaudelako, baina ez dakit,
Gasteizarra balin bazara eta Gasteizen mozorrotzen balin bazara, TikToken oso ezaguna egin den Gasteizko goxoki saltzaileaz, bueno, hori ere bada, ez? Nire ustez badu beste xarma bat hori egiten duzunean. Eta hori maite dut urtero horrelakoak egiten dituen jendea, ze agian urte batean okurritzen zaizu horrelako irudimena badaukazu, baina badago jendea urtero, ateratzen duena hori eta zoragarri egiten zait. Bai, eta zurekin erabat ados egonda, bai esan beharra daukat, eskertzen dela, originaltasun gehiegi ez duzulako. Inauterian ikusle izatea gustatzen zaizulako eta zen beste protagonista. Urtea raro joan delako eta ez daukazulako, ez da egite... nola, potota turutetarako. Vale, baina jantzi zerbait. Cowboyarena, etxean daukazun moja disfraza, tabernariarena, edo zer gauza. Nik hori borroka hori galdu dut. Bai? Bai, nire aita mozorrotza ezinezkoa. Vale. Ezinezkoa. Barkatu, baina horren etxean gehiatu. Bai. Bueno, ateratzen da segituan etxera da. Bueno, baina kalean begira eta disfrazatu gabe dagoen jende horrek iruditzen zait inoteriari kalte egiten diola. Nik inoteri zale bezala hori sentitzen dut itxusi. Bai, epaile lanak egiten dituz. Bai, txilaba jantzi, behintzat, kolore pixkat, eta txertatu zure burua hor inauterian, nola bale, zerbait. Baina, bai, nik horrekin nahiko mugakoa naiz. Jarriko nuke checkpoint bat Tolosako sarreran eta disfrazatu gabe dagoenari, etxera buelta. Eta Tolosan bizi dena eta disfrazatu gabe etxerik ateratzen dena, etxera buelta. Zoragarri. Edo trenera eta alde, beste noita. Zoragarri. Bai, guain zea, inigo nazi badala, eta ez da egize, bai, nahi zuena, baina hola uste dut. Jo, ez dakit, egun hauek hainbeste momentu uzten dituzte, maite dut afinkatzea zaila dela, baina nik esaterako maite dut inauteriko astelenez, atzoko egunez, iaia soilik astelenez ikusten dudan jende hori. Eta kasu batzutan, oso lagun izandakoak eta oso lagun direnak, baina, bizitza, umeak, ez dakize, oso gutxi topatzen dituzunak, eta egun oso bat lasai igarotzeko aukera, astelenitak ematen dizuna. Umekin, emazteakin, guztiekin, baina, bai, horrelako egunetan gertatzen dira horrelako gauzak, eta asko maite dut, eta ematen dira momentu batzuk urtero errepikatzen direnak. Uste dut, broma berbera, trago berbera eskatzen duzu, leku berberean, eta gauza da pixkat déjà vu, baina déjà vu hori ere maite dut, pixkat, inauterietako momentiko horiek ez, badira, urtero pixkat errepikatzen direnak batutan, eta maite dut. Gero, berriak direnak eta urtero gauza bereziak gertatzen direnan, ere bai. Eta gaurko egunaz gozatzeko ere asmo handia daukat, beraz, nire maite duta ere, gaurko egunari. Bai, ze Tolosan inoiz ez da bukatzen inauteria, bai lasai, gaur bukatuko da, bihar goizaldean, baina, guk gaurko egunari oraindik zuko asko ateratzen diogu, dagoen indarrarekin eta osasunarekin. June, zenbat jendek uste duzu hautatu duela TikToker jantzia aurtengo inauterietan? Egongo ziren batzuk, hor behaien argiakin eta mugikorrarekin aterako zianak. Batzuk... Gainera ikustitut batzuk, baina pixkat, guraso adinean beraien seme alaben TikToker joeretan pixkat komedia egiten, eta hori ere, ondo. Bai. Nik uste barrere naturala dala, ez? Gure seme alak gorri biltzen dira, edo zein mostradoretan mugikorra jarri eta bideoak egiten da. Barkatu ego, Juri, esan du gure seme alabak? Bai. Zer diguzu kontatu? Esan nuke. Ez, guraso bezala, hainez gurasoen posizioan jartzen, gure seme alabek egiten dutena egitea, ez nik dauzkadanik. Ezakit. Izatu naiz momentu batean. Seguro? Ui, ez dauzkat, baina ze izu? Ezakit, batean. Bueno, aizu. Ez da geno ezagutu. Ze izu, aizu. Ze izu, aizu. Pentsatzen genuen etzen nula seme alabarik, baten esaten balin baduzu, nire semea mozorrotu da futbolariz, esango nuke barkatu. Ez, baina... Arridura hori guzti zilegia da. Esan nahi da, guraso bezala zilegitasun gehiago duzula,
ez? Osea, gu biok astea gaztetxoen TikTok joerak pixat komedia bihurtzen, igual ez hainbeste, baina guraso batzuk hori egitea, ez? Vale. Pixat, hau dena aguantatu behar diegu seme alabei, hola sentituko du guraso batek, ez? Zenbat izango zieten, bueno, ja, bale, ez, TikTokeko bideoiekin, pixat, beraiek hortik parodia egitea ere, gauza nahi dutze zait. Eta zenbatek uste duzu Goiuri hartu dutela Taylor Swift aurten aitzaki disfrazatzeko? Bueno, nik ikusi nituen eren egun, ikusi nuen Taylor Swift bat eta Travis Kelce bat. Bikotea pentsatzen dut, Beraiek ere bikote zirala. Eta Taylor Swift eta bere mutil lagun ospetsuaz mozorretuta, ikusi nituen hor muxuka kalean. Aha. Bai. Eta Rosaliaren bat ikusi duzu, Jeremia Lehen Whiteekin. Ba, Jeremia Lehen White ez dut ikusi? Nik ez, Rosalia bai. Rosalia bai. Baby, no me llames que yo estoy ocupada olvidando tus males. Yo decidí que esta noche se sale con toda mi moto, mami, con toda mi chale. Yo ando despechada, a loca. Nik abestu egin nahiko nuke, baina TikTok isildu eginda. Aste bete baino gehiago pasada, milioika bideo soinurik gabe geratu zirenetik. Arazo teknikoak, hacker bihurriren bat, egia esan ez. Orduan ze gertatu da, Universal Music taldeak sare sozialarekin bere musika erabiltzeko akordioa ez berritzea erabaki duela. Universal munduko musika konpainiarik handienetarikoa da, eta Taylor Swift, Alicia Keys, The Weeknd, Rosalia, Ariana Grande, Drake, U2 edo Bad Bunny bezalako artisten grabazioan eskubideak ditu, baita Bob Dylan edo The Beatles bezalako katalogoenak ere. Mira que fácil te lo voy a decir, ABC, 1, 2, 3. Mira que fácil te lo voy a decir, que estamos tu mami de no para ti. Mira que fácil te lo voy a decir, ABC. Pentsan oraino iristen den isilaldia, artista hoien bideo ofizialei ere egiten diela. Hau da, zu Adele bazara. Eta zure bideoklip baten zati bat igo nahi baduzu TikTokera, jakin dezazula, bideoa ez dela entzungo. Sorry Adele, herria zurekin dago. Que Dios me libre de volver a tu lado. Lo muevo de la wala. Ze ondo afinatuta jondan koroio, Kusizue? Mi baby de la disco corona. Beyoncé euskalduna featuring Rosalia. Ez que santziaten aurrekoan, egin un test bat, zetxori zara esaten dizuen horietako bat. Eta benetan egin zen horrelago test bat? Bai, eta esan ziaten... Eta ez zure lagun guzti egin araziko ere? Ez. Eta esan ziaten, xoxo bat nintzela. Eta xoxoa nintzela, eta hainbat arrazoiren gatik, baina horien artean nire ahotsaren gatik, nire kantu zoragarriaren gatik, esan zidan test horrek. Ja, zozoa ez zuten esan nahiko ez da. Zu bai, zozongo. Titxua, broma, zala. Zozongo. Bueno, erabaki honekin Universalek orain arte interneteko sortzaileen eta plataformen artean izan den profil publiko handienetako borroka izan daitekeena sorrarazi du. Berehala eragiten baitie TikTok enpresaren 1.000 milioi erabiltzaileri baino gehiagori. Bai eta bere negozioa streaming arora egokitu nahi duen industria bateko izar handi zein txikiei ere. Tontakeria dirudi, baina ez zain gai utxala. Instagramen argazkiak ditugu, Twitterren albiste politikoak, Pinteresten dekorazioa. Sare sozial bakoitzak du bere ezaugarria eta TikTokena zalantzari gabe musika da. Aplikazioak gora egin du batez ere, erabiltzaileek abesti ezagunekin dantzatzen edo playbacka egiten agertzen diren bideoekin. Orduan, zergatik erabaki du Universal Music Groupek bere musikarekiko eskubideak kentzea? Hauxe esan dute, gutun batean.
Gure helburu nagusia simplea da. Gure artista eta kantugilei beren ahalmen sortzaile eta komertzial handiena lortzen laguntzea. Helburu horiek lortzeko gure taldeek beren trebetasuna eta grina erabiltzen dute mundu osoko bazkideekin akordioak egiteko. Gure artista eta kantautoreak behar bezala konpentsatzeko eta erabiltzailearen esperientzia errespetatuz tratatzeko erantzunkizunak serio hartzen dituzte bazkideak. Bazkide horietako bat TikTok da, gero eta eraginkorragoa den plataforma, teknologia indartsuarekin eta mundu mailako erabiltzaile base masibo batekin. Beste plataforma askorekin gertatzen den bezala, TikTok munduko plataforma sozial handienetako baten arrakasta gure artista eta kantugileek sortutako musikaren gainean eraiki da hein handi batean. Bere exekutibo nagusiek publikoki esaten dute musika TikTok esperientziaren muina dela. Eta gure analisiak baieztatu du TikTok programari buruzko eduki gehienak musika dutela, beste edozein gizarte plataforma nagusik baina gehiago. Osondo, hemen batetik, badirudi universal sumintuta dagoela. TikToken igoera berari esker izan delako, ez? Hori iruditu zait niri behintzat gutun hori entzutean. Eta bestetik ez dutelako diru aldetik konpentsazio nahikoa lortu artistentzako. Hori bada azkeneko urteetan asko eman den arazo bat, ezta entzun izan dugu, zenbat ordaintzen du Spotifyk artista bakoitzari, zenbat Apple Musicek, bueno, horrelako eztabaidak puri-purian egon dira, eta horren anira universalek hauxe esan du. Artista eta kantugileen kalte ordainari dagokionez, TikTokek proposatu zuen gure artista eta kantugilei ordaintzea beste sare sozial nagusiek ordaintzen duten tarifaren zati bat. Gaur egun, TikTokek gutxi konpentsatzen ditu artista eta kantugileak. Naiz eta bere erabiltzaile oinarria masiboa eta gero eta handiagoa izan, publizitate sarrerak azkarrigo eta musikan oinarritutako edukien fidagarritasuna handitu, TikTok gure sarrera guztien 100% besterik ez da. Pentsatzen dut, hainbeste milioi sortzen dituen enpresa baten 100% hori dexente izango dela, baina ez nahikoa. Hala ere ziurrenik kopurua baino legedia izango da araza. Ez da ikusi dugu azken urtean The New York Times aldizkariak ChatGPTren aurka ere elegite bat aurkeztu zuen. Hainbat, Espainiar estatuko hainbat editorek Metaren aurka ere jarri zituzten batzuk. Duela gutxi Hollywoodeko sindikatuek, aktore sindikatuek eta gidolairen sindikatuek ere, egin zuten horrelako greba adimen artifizialarekin kezkatuta. Eta esango nuke universalen kontu hau ere badoala hortik, beraiek ere aipatu izan dute ez, TikTokek albidetu egiten duela, saritu egiten duela adimen artifizialarekin sortutako musika, albidetu egiten duela universalen musika hartu, edo beste dozein disketxeketako musika hartu, eta egokitzea, editatzea, eta azken finean abesti original batatu eta adimen artifizialarekin, jendeak nahi duena egitea, eta hori arriskutsua izan daiteke, egile eskubideak urratzen ditu, eta oinarri bat izan daiteke gerora iritsiko denarekin, ezta? Teknologia oso azkar doa eta ikusten ari gara, badirela arazo batzuk sortzen ari direnak adimen artifizialaren kudeaketan, legedian behintzat, eta hori Unai Elordi Hidalgok ere askotan aipatu izan digu. Always rooting for the anti-hero. I have this dream, my daughter-in-law kills me for the money. She thinks I left them in the will. The family gathers around and reads it, and then someone screams out, she's laughing up at us from hell. Eta hemen arazoak norantzko asko dauzka, ezta? Jendea haserre dago, beraien oporren bideo bat egin nahi dutelako eta Taylor Swiften abesti bat jarri, erabili, edo Beyoncéren abesti baten dantza egin, edo Rosaliaren abesti bat adibidez. Eta ados, erabiltzaileak ados daude noski, ezin dituzte abesti horiek erabili, kendu egin du TikTokek aukera hori, ezingo dituzte artista handi horien abestiak erabili, baina erabiltzaileak ez ezik hainbat artista ere haserre daude. Artean Conan Gray abeslariak esan du sentitzen duela bere ibilbide profesionala amaitu egin dela. Berriro ez duela edukiko hit bat. Berak esaten du TikTokek, gu bere goraberak dauzkala, baina TikTokek lortu duela,
azken urtean abesti batzuk hartu eta oso ospetsu egitea. Agian Conan Grayek esaten duen bezala, hainbeste diru gastatu gabe publizitatean, ordaindu gabe, irratietara bidali gabe abestiak edo beste sare edo plataforma batzuetako zerrendetan egoteko dirua jarri gabe. Ze batzuetan gertatzen da, hain ezagunak ez diren abestiak viralizatu egiten dira TikToken, sortzen delako horrelako challenge edo trend edo horrelako modaren bat eta jendeak erabiltzen du, behin eta berriz abesti bat, bakoitzak bere bideoaren bertsioa egiteko. Eta Conanek dio, berak uste duela, berak zuen aukera bakarra hitak lortzeko, bere singelek arrakasta dukitzeko hori zela TikToken arrakastatxu egitea, eta bera badago Universalen zigilupean eta pentsatzen du, orain asko zailagoa izango duela arrakasta lortzea. Dudan denbora, zenbat aldiz asmatuko nuke zurekin egoteko aitzaki bat, zenbat aldiz entzungo nituzke zure ahotik gure istorioak, egunak hobeak baitira zurekin batera. Baina zein artistari eragingo die, adibide batzuk jarri ditugu. Baina goazen pixka bat musikaren industrialetzera. Esan genezake mundu mailan edo behintzat herrialde okzidentaletan, ze mundu mailan askotan aipatzen dugu, baina pixka bat arrokeritik. Behintzat 3 disketxe nagusi daudela. Universal, Sony eta Warner. Izenak seguruenik ezagunak egingo zaizkizue. Baina hauek oso handiak dira. Eta hauen aterkipean beste hainbat disketxe handi daude. Universalen barnuan daude Capitol Records, Interscope, Def Jam Recordings, Motown historikoa, noiz baita aipatu izan duguna hemen emaialen teiabiderekin, Virgin, EMI Records, beraz, disketxe oso handi historiko eta ospetsuak hoiek denak Universalen aterkipean. Sonic dauzka Columbia Records, Epic Records, Arista Records, RCA Records, eta Warnerrek pixka bat gutxiago ez da, baina baditu Warner Bros. Records ez gain, Elektra Records eta Atlantic Records. Amestuko dugu gauean, oraindik gelditzen zaiguna, egunako behar baitira zurekin batera. Baina egia esan pentsatzen badugu zeintzuk dira gaur egun abeslari eta talde nagusiak. Ziurrenik gehienak Universalekin egongo dira. Adibidez aipatu dugu, Taylor Swift. Momentu honetan, pop izarrik handiena, zalantzarik ez. Behintzat, Taylor Swift mania edo fan fenomeno handiena duena. Taylor Swift Universalekin dago. Sting famatua, agian duela urte batzuk orain baino famatuagoa, baina Stingek ibilbide luzea dauka eta jarraitzaile asko eta entzunaldi asko. Sting Universalekoa da. Alicia Keys, Billie Eilish gaztea, Kendrick Lamar, Harry Styles gure zinema kantu maitatuaren sortzailea, Justin Bieber ezaguna, batzuentzat maitatua besteentzat gorrotatua, Adele, Elton John historikoa bera ere, Ariana Grande oso ezaguna, Otis Redding hemen bigarren kafean behin eta berriz jartzen dugu, beraz Universalek esaten balin badu, TikToken ezin dute jarri oso ondo, baina bigarren kafean ezin badute jarri, orduan benetan arazoak edukiko ditugu, zeguk Otis Redding bastante entzuten dugu. Aipatu dugu Bob Dylan, baina Pearl Jam taldea edo Coldplay. Agian momentu honetan talde gisa kontzertu jendetxoenak ematen dituen taldea. Bai, Coldplay da. Etzen nuke esango? Wow, ez nuken esango. Talde moduan? Bakarka ez baino. Bakarka Taylor Swift talantari gabe. Ez dut esaten ez denik, ez zegoela nire buruan, alegia. Galdetu izan balidate, elitzai dakela okurrituko. Burura etorriko Coldplay. Piskat maldan bera dagoen talde bezala sentitzen dut. Minutu bat etzera egingo dugu. Inigo, zein uste duzu dela une honetan jendetza gehien piatzen duen musika taldea? Esango nuk igual Coldplay. Egia da bakarlari talde mugarretan, oraintxe, talde super
jendetsuak bururatzea ere kosta egiten ari zaidala. Eri manesken tortzen zait burura, badabiltzalako asko, baino ez dakit zenbat jende biltzen duten. Ez zait iruditzen hainbeste jende biltzen denik. Iruditzen zaidalako Coldplayek biltzen ditula generazio ezberdin asko. Eta maneskin bai da, ja 30 urtetik berako jendeak gehiago kontsumitzen du helduek baino. Zagit. Esango nuke Coldplay dela, Nik soilik ikusita, sarrerak salgai jartzen dituztenean, ze anabasa sortzen den, ze zaila den kontzertuetarako sarrerak lortzea, ze dirutza ordaintzen duen jendeak gerorako salerosketa merkatu beltzean, esango nuke Coldplay zalantzari gabe etzait. Sareetan ere ikusten duzu kontzertu bat bukatzen den momentuan edo kontzertu bat gertatzen den momentuan sareetan Coldplayen milaka bideo agertzen dira, naiz eta zuk jarraitzen duzun jendea ez den joan, agertzen zaizkizu. Orduan, izan daiteke nik uste. Ja, eta borroka horretan, hemen, ja Googleetik ari naiz tiraka, baina borroka horretan badakizu ez talde dagoen. Itxaintze borrokan, Universal de TikTok edo? Ez, kontzertu oso jendetsuak egiten dituen talde. Kontzertu oso jendetsuak egiten dituen taldea? Jun iraganera, Iraganera. Ez da itazken kontzertuan noiz eman zuten, baina ez da inbeste denbora. AC/DC? Rolling Stones. Begira. 2006ko bere kontzertu bat Copacabana da historiako jendetsuenetakoa. Baina bai, egungo Coldplay ere ez da egungoa, baina bai, pixkat, bere garai naturalean dagoen talde bat. Bere garai naturalean. Ez que Rolling Stones ez dago bere. Zitzaren zikloan. Garai naturalean, ez? Imaginatu orain bueltatuko balitzu One Direction zer gertatuko zen. Egia da, Egia da, One Directionek ere... Hori izango litzateke... Bai, eromena izango litzateke. A ber, egia da kontuan hartu behar dela hemen, baino gehiagotan aipatu dugun zerbait, dela azken urteetan joera dela bakarlarien figura hori, eta agian orain jendetza mugitzen dute bakarlariek, ez? Mugitzen du Beyoncéren kontzertu batek, mugitzen du Taylor Swiften kontzertu batek, mugitzen du Adelek Las Vegasen egiten dituen residentzia hauek, baino ez daude hainbeste, talde asko daude, baino joera mundu mailan ospea. Eta hori inoiz aipatu dugu, ez? Paradigma aldaketa badagoela, ez? Pixkate oso taldeen garaiak ziren haietatik, oso bakarlarien garaietara. BTS taldeak aktibo jarraitzen du? Joan behartzuten... Egon zan momentu bat. Soldaduzka egitera joan behartzuten. BTS talde ego-korearra, eta 2023ko Spotify Rapeko liderra. Taldeetan. Eske jende asko mugitzen da, Flipatu ditet. Bai, baino... Karo, utzi egin behartzuten soldaduzkara joateko. Eta bakarlaria kontuan hartu ezkero, liderra Taylor Swift da. Bai, hori dudari gabe. Hori zalantzari gabe. Bida, taldetan, The Weeknd. Zer gertzatzen zaizu? 2023an egon zan momentu bat, Taylor Swiften aurretik zegoena. The Weeknd? Bai, 909 milioi entzule hilabeteko ratioarekin, Taylor Swift 100, Bad Bunny 79, Dua Lipa 77. Bueno, baina ez dut ikusi... Baina The Weeknd beraz izan daiteke Coldplayen gainetik dagoen talde horitako bat? Barkatu, inigo The Weeknd gizon bada. Bakarraria da, bai, talde bezala sinatzen du, The National legere, hau kontzeptu trampa dira, bai. Kontzeptu trampa da, ze The Weeknd da Abel izeneko gizon bat. Bai, ez du balio, claro. Eta bakarlaria da. Bai. Baina bai. Baina hor egongo dira, eta Taylor Swiftekin, kompetentziarik ez esango nuke. Ikusi zenuten atzo zen astelena. Atzo eren egon, nola, estatu batuetako orduarekin naztu egiten ez? Guretzat atzo, Super Bowl izenekoa egin zutela, Super Bowl dela, hau bai, ustet, mundu mailan gehien ikusten den, telebistaz gehien ikusten den kirol ekitaldia. Eta dala, hori, futbol amerikarreko ligaren azkeneko partidua, horrelako zerbait barkatu, kirol zaleak zaretenak. Super Bowlean berdin du kirolak. Jende askorentzat ez. Daude bi bandu hor. Jende askorentzat ez, baina, bada, kirol munduan, American Footballeko jarraitzaientzat behintzat, itzordu oso garrantzitsua. Urtengoa, Kansas City, Chiefs, San Francisco 49ers, aurka.
Eta Taylor Swiften mutila dago Kansas City Chiefsen jolasten du, jokatzen du. Eta bueno, finalera iritsi ziren, eta finalera iritsi zirenetik jendea egonda erotuta, ze Taylor Swiftek larun batean, Japonian, kontzertu bat eman bartzuen. Eta orduan jendeak esate zuen, ai ama, ez da iritsiko. Ez da iritsiko, ze kontzertua balin bada, otxaiak 10, otxaiak 11 egoteko gero Super Bowlaren finalean ez du lortuko, ze klaro, Japonia ez da izen bat ordu bidaia egazkinez, kontzertua amaitu gau ez da, kontzertua ez da iritsiko. Bueno, azkeneko asteetan jendea egonda kalkuloak egiten, ez dakit ze ordutan bukatzen balin bada kontzertua, ez dakit zenbat denbora behar balin badu kontzertu estadiotik aeroportura joateko, eta hegazkinak egiten baditu, egiten badu hegaldia 12 ordutan, aurre ikusten den bezala, iritsiko da estatu batuetara ez dakit ze ordutan, eta orduan Super Bowleko estadiora joateko ez dakit zenbat denbora beharko du, eta iritsiko da partida hasi aurretik. Eta orduan, bai, beste batzuk. Bueno, agian egun horretan ekaitza dago. Orduan, ekaitza egongo balitz, hegaldia luzatuko litzateke ez dakitzen bat. Eta orduan abiatu beharko luke hemendik eta hemendik. Eta orduan bidea agian moldatu egin beharko luke, eta orduan estatu batuetara iritsiko litzateke 2 ordu beranduago. Baina 2 ordu beranduago iritsi da, kontuan hartzen bali badugu Japonia 10 ordu atzerago dagoela, orduteki aldaketarekin horrela ibili da jendea. Pentsa, zenbateko dimentsio hartu duen, estatu batuetan dagoen Japoniako enbaixadak prentsa ohar bat argitaratu zuela. Hau ja da auzi politiko bat. Japoniako enbaixadak publikatu zuen, prentsa ohar bat esanez lasai egoteko denbora ematen duela. Kontzertua isa egunean, isa ordutan izan da Japonian, urrengo egunean isa ordutan estatu batuetan egoteko Super Bowleko finala ikusi alizateko. Hau da, ja sartu dia politikoak, diplomatiko bat da hau. Osea, pentsa ulertzen dute, hasieran esan nuen, baina ze txorakeri zertan ari da Japoniako enbaixada horrelako gaietan sartu eta horrelako albisteiak elikatzen. Baina egia da, jendea bazegoela Japoniako zaleekin pixkat suminduta. Esan ez, Taylor Swift ez balin bada Super Bowleko finalera iristen, errua da, Japoniako zaleena da, ze kontzertu bat eman behar du Japonian. Ordan horregatik enbaixadak esan behar izan du. Hemen arazorik ez Japoniarekin, gu Japonia eta estatu batuak harremana kasu hontan behintzat ondo, eta Taylor Swift iritsiko da Super Bowlera. Baina da, izugarria da, ze gainera, bera ez da jokalaria. Ez, bikotea da. Hain garrantzitsua ez da Taylor Swift estadio horretan egotea. Bueno, nik uste joan esan duen bezala, Super Bowl ia... Bai, baina ez kontzertu emateagatik. Bikote horren inguruan sortu den buma izugarrizkoa izan da. Lehen aldiz Taylor Swift agertu zenean Chiefsen partida bat ikustera, ja sareak zutan jarri ziren, eta edo zein bideo berdintzaile Taylor Swiftek irribarre bat egiten duela, beste zela ira sartzen den momentuan, ja izugarrizko bideoak antolatzen dituztela. Horatik, igande estatu batuetan, guretzat astelenago izaldean, lehenengo ordutatik eromena izan zen, ja jendeak argazkiak jartzen zituen, eta ez balen izaten zen, begira argazkia nola dekoratu duten estadioa, begira belarra nola dagoen, begira jokalariak nolari diren entrenatzen, berotzen, eta orain izan da, ea noiz iritsiko zen Taylor. Benetan eromena izan da. Ez da egit, ia baiezta nezake, baiez, arrazoi duzuela, Coldplay dela. Zuk ez ezu jaramonik egin, ez? Zuk ezakizu Taylor Swift norden. Zuk azkeneko 5 minutuak pasaitezu Googleen ikerketak egiten. Bai,
bueno, agertu da momentu bat hemen zalantzan Imagine Dragons taldea. Eta, keba, urruti dago, baina hala ere, talde entzunenen jarraituenen top bost horretan dabil, baina egia Coldplayek gainditzen dituela denak. Baina baita historikoak ere, Queen, The Beatles, Rolling Stones, denak, nik enuen... Ez diguzu sinisten jo. One Direction eragertzen da horre. One Direction izan zen... Baina gaur egun kontzertuak ematen ari diren taldeen artean eta BTS-ekin dago zalantza, ze datu batzuk diote, jende gehien mugitzen duen taldea dela kontzertuetara, naiz eta ez den entzunena. BTS. Bai. BTS-ek nik uste daukala logika hori badauka, hori da. Coldplay jende asko entzungo du mundu osoan bere kontzertura joateko intentziorik ere izan gabe, eta BTS-ek beste fan fenomeno desberdina duela. Bai, eta gazteagoak orduan gehiago mugitzen direnak. Ikoiztu egiten du Coldplayek BTS reprodukzioetan. Pentsa. Bai, eta horre gertuen dagoenetakoa, Queen da, 50 milioi jarraitzaileekin hilabetero oraintxe, entzule hilabetero. Hau Spotify nari naiz, bueno, plataforma gehiago daude, referentzia gutxuera berakoak dira, baina bai, One Directionek 35 eta BTS berak ere, ez hainbeste nolabait esateko, 30 milioi, erzia baino gutxiago Coldplayekin alderatuta. Baina kontzertuei dagokionez, bai, hoien artean dabil festa eta egia esan, bai, ez dago lehiarik, beraz. Bai, niretzat Coldplayen arrakastaren adierazle argia iruditzen zaidana da, herrialde askotan lortzen dutela hau. Badaude taldeak oso ezagunak direnak eta agian estatu batuetan 80.000 zale batzen dituzte, baina gero egiten dute Europan kontzertu bat Parisen eta beste bat Madrilen, eta lortzen dituzte agian 20.000 ikusle bakoitzan, ez? Taldea estatu batu balin bada, agian ospetsuak dira eta denok ezagutzen dugu, baina ez dituzain beste jarraitzaile lortzen. Nei iruditu zaidana da Coldplayen azkeneko biran pasaden urtean adibidez, Bartzelonan egon ziren. Eta milaka ikusle, eta urrengo egunean Milanen egon ziren, eta milaka ikusle, eta Londresen egon ziren, eta milaka ikusle, eta Munichen egon ziren, eta milaka ikusle, eta esan eske, gira oso luzeak, eta oso jendetsuak, eta... Baina ni galdera badaukat. Coldplayen universalena da? Bai. Osea, TikToken ezin da erabili Coldplay. Ezin da erabili. Alaren egin hemen beste zalantza sortzea zaita, enuke izan pixkat, orain, ez da egit, zaharraren ahotsa, baina... Zaharrarena? Zaharra. Zaharrarena banintz, pixkat ahotsa aldatu barko nuke. Bai. Ez da egit nola izan zahara. Zaila da. Baina... Saiatu erron, baina ez, ez ez. Zahara izaten? Imitatu egin nuen bera zerbait kontatzen baino ez. Bale, barkatu zesan nahi zenuen inogo. Ez, bida, Zararen kantua jarriko dizut, eta hola saiatu egin gaitezke, ez da? Eski, bez, justu, Zararen gehien guztatzen dena bestia, ez da berea. Beraz, beste jarriko dut. Hau da berea. Eski, lucha de gigantesen oso bertxo polita entzuten. Bai, badagoela hor, pixkat argudioetan hit bihurtzearen aitzaki hori, eta hori pixkat horrek talka egiten dite musika ulertzeko moduarekin. Ulertzen dut ere bai, ari garela oso komertziala den, eta oso komertzializateko asmoa duen, eta gero eta milioi euro gehiago mugituko dituen, mugitu nahiko lituzken proiektu eta hizketan, ulertzen dutena, baina bai, TikToken ezin da musika jarri, eta eski igual musikak behar du beste toki batzutan, eta ez zain beste plataforma digital hauetan edo sare sozialetan guk ez dakiz zer gure bideo osatzeko, ez? Imaginatzen dut Instagrametik enduko baluten ere oporretako bideari ezin diot jarri Taylor Swiften abestia. Bueno, oso ondo, ez? Egia da TikToken musikak beste pixu bat hartzen duela, dantzaren movida hortan, eta bai, baina, no se, pixkate... Bai, baina nik, hau lagunekin ere aipatu nuen, eta momentu batean guztizadoz horrekin, eta azkenean musika ez da bakarrik hortarako, ez, bideoak egiteko, baina musikariek erabiltzen dute TikTok orain. Haien musika zabaltzeko, eta Goiurik aipatu duen Konanen kasua. Ez da bera bakarrik, ja gaur egun musikariek
haien bideokliparekin batera, edo TikTok dantza bat osatzen dute, edo TikTokera igotzen dute, berdin du zer, baina TikTokera bitzen dute musika. Igual ere banagoelako pixkat fan fenomenoaren zelatari edo kontra, bai. Iruditzen zait musikari garela konsumitzen, denboratetik ona, gero eta gehiago, pertsonean oinarrituta, musikan oinarrituta baino. Eta hori gertatzen da Euskal Herriko artistetatik hasita, estatu batuetako edo K-poparen errege diren hoien eta lehen aipatu dugun BTS bezalako taldeetara iritsi arte, ez? Eta bai, pixet arriskutsu egiten zait, eta TikTok bai iruditzen zait plataforma bat justu fan fenomeno hori lehenesten duena. Pertsonaia, bai, dantza egiteko aukera daukat, eta orduan dantza honekin, konektan da beste honekin, da orduan, hori entzungo dugu, eta batean hori viralizatu da, eta bai, ulertzen dut alde batetik, baina, bestalde batetik pixkat pereza ematen dit, gatazka honek, bai. Argi dago, honek luzerako emango duela, eta nolabaiteko akordio bat lortuko dutela, irakurri dugu Universalek zer esan duen, ez izugu irakurri TikTokek zer erantzun duen, baina irakurriko dugu bi esaldi bakarrik erabili dituelako erantzuteko. Eta holako zerbait esan dute. Tristea eta etxigarria da Universal Music Groupek bere diruko bere artista eta kantugileen interesen gainetik jarri izana. Naiz eta Universalen diskurtsoa eta narratiba faltsua izan, kontua da plataforma baten euskarri boteretsutik urruntzea erabaki dutela, 1.000 milioi erabiltzaile baino gehiago dituena, beren talentua doan sustatzeko eta aurkitzeko tresna gisa balio dutena. TikTok gai izan da beste disketxe eta argitaletxe guztiekin akordioak lortzeko. Argi dago, Universalen ekintza interesatuak ez direla artista, kantautore eta zaleen onerako. Bum! Eta argudio horrekin erabat ados nago, eta gatazka ez da gatazka erabat ekonomikoa da, eta horre ongo dira Euskalo zen movida barruan, Baina bai, hori, pixket. Hor nagola, baina bai, ulertzen de TikTokik diona, eta TikToken posizio hori, eta beste plataformekin arazo ez eukitzea, eta universalizatea boteretik, seguraski gogoa ematen diona egiten ari dena, ez? Hori bai. Hori horrela da, pixket. Segituan azken orduaren bila egin barko dugu bidaia, baina inauteritako doinu batzuk berreskuratuko ditugu, eta gaur ere Tolosan oraindik programatuta dauden hainbat ekitaldiren berri emango dizugu. Gaur goizean zezen plazan Patxar zezena izan da, baina hori atzean geratu da, karrozata konpartxak dagoeneko, goizeko 11etan, oraintxe behar luketeia euren posizioetan kokatzen, sokamuturra izango du, plaza zaharrean 11etan, eta Euskal Herri plazan, euria balitze plaza, Kristal plazan, edo Berdura plazan, txarangen alarde hori izango dugu, bertan bilkura, San Esteban, Arkoiri, Sukalde eta Txapelandi izango dira, bigantxak, kalejirak txarangekin, txistulari bandaren, idiaren agoitik bera eta bar, baina batez ere, gero zerkausian, arratsaldeko 7etan, hor dantzaldia, txarangekin berriro. Zerkausira joan, agian ohituta zaudete urtero etortzera, eta dantzaldia beste urtetan ez da zerkausian egin, aurten lehenengo aldiz izango da, beraz, ez galdu, joan zerkausira. Eta goigabeko 11 inkansables txarangarekin eta inkansablesek luzatu nahi duenarekin, hortxe egingo dugu azken txampa, eta gero ja txaranga improvisatuak edo horrelakoak gertatzen balin badira, hori ere gozatzeko aukera izango dugu, baina gaur Tolosan inoteriak amaitzen ari dira eta horixe gozatzeko dagoena, eta sormena eta bestelako kontuek. Baina eguerdiko 11 bueltan ditugu eta bagoaz estudio zentraletara Egoi Belategi lankidea agurtzera, azken orduko handik datorreta. Egoi Belategi, egunon?
walls I built, well, baby, they're tumbling down. And they didn't even put up a fight. They didn't even make the sound. I found a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened. Every rule I had you breaking. It's the risk that I'm taking. I ain't never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need. Guk Tolosaren inauterien Tolosa zentrismo pixka bat abandonatu, baina inauterien inguruan jarraitu behar du hori bai, Iruñe herriragoa, Santxe da, Arkakuso eta Prest eta inauterik giroan gainera, Arkakuso, egunon? Kaixo, egunon! Zer modu zabiltza? Ongi. Baina inegi gauza bat retornoa entzuten dut. Ai, barkatu, bai, hori nire errua da. Hori resaka izango da. A ber, pixka bai. Ja, inauteritako resaka. Resaka ere horixe da, itxasoak aurrera tatzera. Retornoa. Bai, zara diltzala, horixe da zu daukazuna. Batzutan izaten da, ez? Jendeak izaten duela garagardoa edan eta bikoitza ikusten dut. Beo doble. Bagian guri doble entzuten dugula. Baita ere. Ikusi, gutako bakoitza behin ikusten gaituzu, ezta? Arkakuso? Ez zaudete irukoteka? Aizue galdera badaukazuek iniz, koloredun lentillak erabili dituzue? Ez. Ai. Ez. Baina erabiltzen badituzu ez erosi online denda txinatar batekoak. Ze justu atera zait TikTok bat, bidali dit nire amak, TikTok bat agertzen zela kriston, ezin zuela begia ireki eta ez zuela ikusten ja begi horretatik. Egia esan, nik ezagutu nuenetik abildua Nuria Disfagia, bai. Dala gaixua. Kataluniako emakume bat, Nuria izena duena. Gaitz guztiak izan dituena, eta gaitz guzti horiek abiatu dira lentillak gaizki erabiltzagatik. Disfagiarena ez, baino begikoa bai. Begikoa bai, eta disfagia ez da begikoa konpontzeko ebakuntza batetik sortu? Ez, lehenagotik zeukan. Harik pentsatzen nuen... Dena elkartu zitzaion batera. Baina dena, bale. Hau zeukan tumoreren bat edo agertu zitzaion, eta hori kentzerakoan... Begiko arazo horrek sortu ziotela tumorea, eta tumorea kentzerakoan disfagia jarri ziotela, eta disfagiakin... Baina zuek uste duzuek kolore duen lentilla horietako batzuk, zortzi bat orduz erabilita arazo handia sortuko dutela? Bai, izugarrizkoa. Bai, denbora gehiagei. Bai, Bai. Nik erabiltzen ditut lentillak eta onak eta profesionalak eta garestiak eta ezagitzen bat ordu pasatzen direnean nabaritzen dut azkurea, lehortzen zaizu begirada. Vale, eta bat baino gehiago erosita ere ez du balio? Inigo zer egin nahi duzu? Ezin dizuet kontatu. Ara? Bihar, bai. Gaur ezin dizuet kontatu. Ebendik ateratakoan letia jarri nahi dituzu? A ber, kontua da ez duzula usten... lehortzen da begia. Orduan, kontua da, bat kentzen baduzu eta beste bat jartzen baldin baduzu segituan... Bale, baina jartzen baduzu bi orduz, gero beste ordu terdi izkendu eta gero beste bi orduz horrelako zerbait? Esango dizut ez dela oso aproposa zurrutean ibili behar baldin bazara, eta leku higieniko batean kendu eta jarriko ez baldin badituzu. Egia da. Begiak dira. Begia da ere, bai. Begia da. Ze gogorra zaren june. June kostatu zaio. Oso gogorra izan da. Izan da, hori da pasibo-agresibo, ez? Izan da, buf, pasibo-agresiboa hori, ez? Kostatu inistea, hoi. Bai. Eta hori ez da resaken errua izan. Disfagia sortu dizut lentillak jarri gabe. Exactamente. Bueno, Arkakuso, bide batez, horratzetik ari. Zertaz hitz egin behar diguzu? Baina autorien inguruan. Ara, nobedadea. Nahi duzu inauteritago musika jartzea edo Beyoncérekin gustora zode?
Taylor Swift nahiago du. Taylor Swiftekin, haze txapa ematen ari garen Taylor Swiftekin, baina ados jarriko dizute, dena ondo. Bueno, baina Single Ladies amaitzen utziko dute, bestela, Beyoncéek zer esango du. Gure lagun Beyoncéek zer esango digu. Bere... Barkatu, Bere senarrak esan zuenaren antzekoa, espero ez ez. Zer esan zuen bere senarrak? Zer esan zuen bere senarrak? Pues, Grammy-sarietan utzi zuen, bota zuen, dela Grammy gehien irabazi duen artista bat, baina ez dena izan inoiz nominatuta urteko album onenaren sarira. Eta gero, utzi zuen, hola, bota zuen. Pixkat biz. Dela batzuk ez dutela zertan nominatuak egon behar. Ez zuen hola zuzenan esan, baina ulertzen da. Bazegoela norbait izendapena ez zuena merezi. Hori da, eta ezakiten kasualitatea edo ez, baina justo oso Taylor Swift zaleak baldin bazarete edo jarraitu baldin baduzue horrela jaleoa, justo Kenny Westekin izan zuen Beforen hasiera izan zen, BMA batzuetan justo Beyoncéren abesti honi baino eman ziotelako Taylor Swifti saria. Eta Kenny West atera zen... Egon zen... A ver, zein eman zioten? Behar dute egoera berriro. Taylor Swiftek jasozun sari bat. Bai? Eta Kanye West igotzen esatea... Abesti honenarena. Hori da, eta Kanye West igotzen esatea ez zuela merezi, batean hartu zuen mikroa eta esatea ez zuela merezi eta Beyoncéren azela sari hori. Eta junt. Hori da. Wow, bale, ondo. Gauza baita zen aiz enteratzen nibestela. Hori... Vale, oso toanik enekien. Inigo dago pixka bat galduta musikaren industriako gora berekin. Inigo beti musikaren industriako ertzetan eroso eta hortxe. Bai, gauza dokumental bat gomendatzen dizut. Eta entzulei ere Miss Americana deitzen da. Eta Netflixen dagoela uste dut, eta hor kontatzen du pixka bat. Inigo, pasa den astean Inigok esan zigula ez duela sekula Harry Potter ikusi. Ui. Baina seguro gero joaten dela tabernara eta esaten duela Harry Potter. Wow. Zetxarra. A ver, zetxarra inoiz ez ikusi izana eta irakurri? Estare, ez. A ver, baina hemen dago, nire ustez, lehenkoan azaldu nuen, eta ikerketatik dut zerbait generazionala ere, bai. Alega, kuadrian galdetu dut, eta gehien txuenek ez dute ikusi, eta ikusi duenak bat ikusi dut. Eta esan diat, zenba daude, 5? 8. A ver, nora ez serio hartzea, 8... 7 liburu, 8 pelikula. 8 pelikula dozkan pelikula bat. Biharko, orain dikan ez dezula ikusi ez da bat. Eta ez dizugulako jarriko ere Animales Fantásticos ikustarena. Baina gehiagi hori nik ere ez dut. Gauza esango izuet. Hoxe beste genu falta, inauteritan aritzea Harry Potter ikusten. Ez. Egia. Bueno, horregatik onartzizut. Bueno, orduan dena ondo Taylor Swift, bere senarra, Kanye West, Beyoncé... Nola ditu jozu? Ondo esan du, Ondo esan dut, barkatu. Esan dezu Beyoncéren senarrak Kanye West dela? Ez. Beyoncéren senarrak eta Kanye Westek izan dute movida. Beyoncéren senarra zein da? Beyoncéren senarra da Jay-Z. Jay-Z. Bai. Kanye Westena izan da Kim Kardashian. Bai, hori badakit, Kardashian eta Jennerren inguruan hemen master bat egin nuen behin. Beharrezkoa. Era bat beharrezkoa. Euskal Herrian baina. Baina, ez dakit, baten bat, Jay-Z, Taylor Swiftez, Kanye Westez, edo zerez mozorratu bote diren. Bai ikusi ditut, hor non baiten, Iruñerria inguruan uste dut, hagen etzen Iruñerrian, baina niri Instagramen azaldu zait, Peio erreparaz, zetak eta nola bere azkeneko lanetan agertzen dira oso folkloriko, inauterietako ere pertsonariekin. Inauteri desentetan izan da, bai. Joku hori, bai. Orduan, iruditu zait oso originala, gainera poseak eta
eta denak. Eta hori kontuan hartuta eta hitzakitzat hartuta, gonez bilatzen herri ezberdinetako bainoterietako pertsonaiak eta joku bat prestatu dut zuentzat. Joku bat? Vale, nik gustatzen zait jolestea. Bai, nik esango dizuet, pertsonaia eta esmatu behar duzue nongoa den. Bueno, ez balio interneten bidetzen, ez? Ez. A ber, gero nik ezagutu behar dut pertsonaia. Claro. Ze Jay-Z esate badiazue, bai, ustu bagitela zein da, baina. Vale. Espain lodi hauko lo Jay-Zik. Bai. Espain lodi hauko, ez badakizen, bai. Osondo. Lehenengoa, mamuxarroa. Hori... Edo muxarroa, bai. Ez aizeterako izan harri honena. Muxarroa? Eakoa. Ez. Nafarroan dago, bai. Badakit Nafarroan dela, eta Kosta usaina hartu diote. entzuten dioten momentuan izena, esango etela jo banekin. Eta gainera, jarri dudan mozorroarekin zerikusia dauka. A ber. Zure mozorroa da... Nolakoa da... Nola da? Zure mozorroa da hile urdina. Hile urdea. Ez, nirea ez, baina azkeneko bideoklipetan, zetaken azkeneko bideoklipetan, txuriz, agertzen dira zapi batekin buruan, agertzen dira metalezko edo brontzezko maskara batekin, agertzen dira olako, nola esan, gerriko batekin hor kanpaitxoak dituenak, eta ez dira agertzen, baina normalean, makil batekin doaz, jendeari kolpeka. Nogoa da... Sakanakoak dira. Sakanakoak, oso ongi, eta herria unanua da. Unan urekin egon hauan esaten denekela nola zen. Eta nik aitortu behar dut, txikitan, eskolan beti urtero, alaitzen, Barainengoko eskolan, mozorratzen gine inauterietako pertsonaio batetaz, eta 5. mailan mozorratu ginela mamuxarroz. Eta oso guai, gero joaten ginen, atxaldean ja Barainainen barna beriziki, eskola pijoko edo monjetakoak izutzen. Ez kolpatzen, izutzen. Ja. Hori diote denek. Zuzendu behar baldin bada, hor badago zerbait. Venga, orain bat. Ez duzela asmatuko. Pentsatuko duzu baiet, akaso bai, akaso ez. Bai? Zanpantzar. A ber, txen, nik jauko ez dut ulertu. Asmatu behar da nongoak diren, zer herritakoak diren. Bai. Pertsonaiak. Vale. Zanpantzarrak... Eta ez dugu asmatuko. Zanpantzarrak iturengoak izango dira, ez? Edo zubietakoak beti da gordaltza, ez? Bai, ituren eta zubieta. Baina hor, normalean zanpantzarrak izena erabiltzen da joaldunei buruz hitz egiteko. Joaldunak badira ituren eta zubieta, joaten direla alde batetik bestera. Baina zanpantzar dira lastozko panpina bat da Lapurdi eta Nafarroa, Baxe Nafarroan pertsonai nagusia dena, eta inauterietako azken egunean epaitu eta erre edo itotzen dute. Hori Wikipediaren arabera. Euskarazko Wikipediaren arabera. Jotarra gehan denak. Bai. Eta venga, aterako gara pixkatere Nafarroatik. Atorrak. Bizkaian, Bizkaia? Oso ongi, June! Atorrak dira, atorrak da... Txilaba bezala baina txuria, ez? Hori da. Barakaldo ez da? Mundaka. Bai! Juhu, venga, beste txalo bat hemen, lehenozu jarri, Junek aimat, oindik ez du basmatu bat ere. Hau izan da lehenengo asma. Bueno, June horre, June ari dela denbora guztien pixkate... June oso gertu dago. Pasea ematen, erdirak eta egiten. Bigarren zutoinera. Momentuz, goiuri bigarren zutoinan harrapatu du, ni lehenengo zutoinan horri nintzen hola pixkat horrazteko, baina ez dut harrapatu. Venga, bota.
Beza. Bueno, jakin dezazuen Augustiak direla, nola baita esateagatik inauteri tradizionalekoak, ere badaude inauteri modernoak, eta horren barruan, zeintzuk egongo dira? Venga. Ezagunenak. Inauteri modernoetan. Bai, ezagunenak. Venga, Goiuri eta Inigo. Venga, eaz batzen duzuen. Baina, ez dakit, nola, inauteri modernoetan zerbait dagoela? Pertsonaia. Pertsonaien bat. Ez, zeintzuk dira inauteri modernoi buruz hitz egiten denean ospetsuenak. Tolosa. Tolosakoak. Bai. Ni acojonauta nau. Nire, galdutan. Ze bildurra. Bai, Tolosakoak, inauteri modernoak, oso modernoak, bai. Bueno, batzuk Eta bega, azkenekoa, hau, izango da zuen artean, batendako nik uste dut oparitxoa. Venga. Presta hodete? Bai. Adi, Intxixua. Oi hartun. Ba, oso ondo, asmatu dugu, bana. Ai, zer asmatu? Tolosa ez? Zelotxa berekoiak zeaten, Eta zu zelotxa gabea zean. Hemen, nigo gisa joa jutzi beharren hola pixka Tolosa erresa zala, eta ez daukela meritoik, baina... Inauteri... Segurasoi deituko di hemendik ateratzekoan. Negar egiteko. Ez que ez diate usten koloretako lentia jartzen. Ez que ez diate usten... Izan diate okikuetela disfagia, gero. Ez diate usten txaria eramaten etxera. Asmatu dut bat eta kendu indiate. Kendu indiate, eta bronka botatzen diate ez detelako Harry Potter ikusi. Bota, ez dakitelako jeizi zenan. Ez que aitatxo amatxo bihar ez tetorri nahi lanera. Egia esan, bihar izango da, ziurrenik asteko egunik gogorrena lanera etortzeko, Bueno, jogu hemen egongo gara, zerbaitegatik izena du saio honek bigarren kafea, kafeina etzaizu falteko, eta mentxe. Seguru. Kafeina baino beharko dut ginsena, edo beste iz batzuk ez dela hitzetik, ginsena, edo jalea real oitako bat, edo... Jo, behin eontzan dantzari bat, esan ziguna, o aktore bazan. Esan ziguna, zeola produktu bat resakantzako, baina, bum, magikoa. Horik ez zera sinistu behar. Ez dakizu zein den. Bueno, hasi zazpireunda piko saioak ikusten eta ea aurkitzen dezun. Egoitz izan zela esango nuke. Egoitz Sánchez, aktorea. Ematen baldin badezuela, pum. Ez jakiteko bastante dakizu. Bai, konektatu dut erako. Bai. Zenbatetan jarriko zenun programa hori gogoratzeko zeintzen. Resakaren... Ez, baina... Resaka duenero. Baina, bai... Parrandan gauean. Aber nola zen, erosi bardet... Peñerosita baina etxan daukazu, baina... Segun zer den. Aizue gauza bat, egon nahi hemen zuei galdezka, ze pertsonai ezagutzen dituzuen Euskal Herrian barnakoak, baina, aipatu behar dut, Barainainen ere badugula olako pertsonai berezi bat inauterietakoa, deitzen dela Jacobo de Licras. Jacobo de Licras? Bai, Jacobo de Licras, eta hemen pixkat informazio laburre emango dut, baina norbaitek interesa baldin badu jakin, jartzen baldin baduzue Googleen plazaberri.info espazioa Jacobo de Licras, ora agertzen dela kristone reportaje interesgarria zehazten duena dena. Eta kontua da, Pilar Azkarate Aguilar Amatek zela historialari bat, egin zuen ikerketa bat, eta benetan existitzen zen pertsona bat dela gure pertsonaia, izan zela hor korrupzio kasu bat egon zela, eta kontua da zer gertatzen da. Erdiaroan eta horrela, gaur egun Barainaingo aldezarra eta Barainain dagoen lekua, lehen bazegoela hor, epaituak izan zirenak eta hiltzera kondenatuak ziren hoiek hiltzen zituzten tokia. Orduan ze pasatu zen, Iruñeko kaleetatik, korrupzio kasuetan zer egiten dute, dirua, palasaka. Eta, harrapatu zuten, epaitu zuten, eta zein izan zen, epaia, Iruñea osotik, eraman ondoren, Barainainera edo Barainaingo lurretara iritsi ziren, antza denez, 1000 moztu zioten, eta gero urkatu egin zuten.
orduan, inauterietan, 1986 urtean, Aristidantza taldeak eta Ezpelur dultzaineroek berreskuratu zuten nolabait pertsonai historiko hau eta bihurtu zuten baraingo inauterietako pertsonaia. Orduan, pues, lantzen mielotxinekin egiten den bezala, eta Euskal Herriko beste amarnakalekutan egiten den moduan, barainen ere daukagu sutara bota akaso ez, baina urkatuta bukatzen den gaizkilea. Aizu, personaje kuriosoa da, goza diren bezala, baina izena berare Jacobo de Licras bada pixkat... Antzanez frantziarra zen, bere garaian frantsesen inbasioarekin erregek jarri zituzten tokian tokiko prokuradoreak frantziarrak ziren, eta gero ja errege Nafarrekin joan ziren aldatzen Nafarrengatik. Orduan berez izango zen Jacobo, ez dakit nola oskatu. Baina, bueno, nik hartzen diot pixkat 2000 urteetako zezenketa kartel bateko torero baten izena, ez? Imaginatu, La Maestranza, Julián López el Juli, Manuel Díaz el Cordobés eta Jacobo de Licras. Perfectamente. Es que zen Jacques de Licras. Hora ya ez. Hola ya esko aldatzen da. Akaso izango zen eramaten zuen jantzien gatik Licraskoa. Gaur zaude Iruñe bereziki txistosa. Goiurik esan izun txiste txarreko. Bai, ze txistak egiten ditu beti, baino gaurko maila... Igual esango du berak, eski igual zuek resaka daukazu eta horregatik. Eta ere izan daiteke daramadalako aste osoa klase eman gabe oporretan gaudelako, baina oposaketetarako ikasten. Buruak. Eta zaintza lanetan, hori ere esan beharra dago. Ze nire amona, nire abuela, ez dago oso ongi, eta orduan hemendikan musu bat ze behar du. Iruñe astiz larunbe, hemendik musu bat zuretzat, beste musu bat amonarentzat, zaindu ondo, eta datorren astean izango dugu, berriz ere elkarren berri. Vale. Zaindu asko, agur. Bueno, Beyoncéren Love on Top kantu honekin egingo ditugu horrengo minutuak, eta segituan gure horrengo gonbidatu ere aurkeztuko dizuegu hementxe, bigarren kafean. Eta guk Beyoncé entzuten dugun bitartean, Euskal Beyoncé badoa, Goiuri ez eizarandia. Emanatia daukat. Jakizu, trago bat zuer diezula entzulei, topatzen bazaituzte, gaur hemen lehenago alditeatek. My fans are waiting for me. Yeah, okay. But your listeners are also waiting for you. But your audience, izango zen, zuzen agua, Goiuri. Your audience. Bai. Bihar arte, aje asko ez ekarri, Goiuri. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Gazteek zenbat aldiz entzungo zuten altxaburua zure mugikorretik beti hor barruan sartuta zaude. Baina inoiz ez dugu jakiten zer duten mugikor horietan. Hainbeste denboraz pantailari begira egoteko zer ote dute. Edo ez dakizu zer duten mugikorretik ingurukoari ezkasurik egin nahi izateko. Lehen aldiz, ta bigarren aldiz. Milaka arrazoi izango dituzte, seguru. Eta horien artean egien osasun mentala. Eta ingurukoen laguntza, edo laguntza eza. Alor horren inguruan lanketa egin dute, Telmo Lazkano eta Maitane Ormazabalek. Eta nerabeen garrasi izeneko liburua argitaratu dute. Eta hirugarrenetik aztu nahian Zer dakigun erabeen osasun mentalaren inguruan? Zergatik ezkutatzen dira asko haien mugikorren pantailaren atzean? Horren inguruan hitz egitera etorri da gaur gurera, Telmo Lazkano egiletako bat. Egun honetan ongi etorri, Telmo. Egunon. Bueno, galdera askori erantzuna ematen saiatzeko liburu gisa sortutako proiektua dela esan genezak ezuena? Bai, baina bueno, baten laburu hildu dezakegu. Nola lagundu ez, gure txikiei etorkizun osasuntxoago bat izaten. Eta nolatan sortzen da proiektu hau, nola sortzen da hau egiteko beharra eta nondi dator? Bueno, identifikatu genuen, nik uste genitun bi errealitate. Azkenengo hamarkada honetan, gonazko zutxu baten daudenak alde batetik, nik uste lasai asko esan dezakegula gaur egun, mugikorrarekiko dugun harreman hau adikzio bihurtu dela, baina era berean inoiz izan ez ditugun osasun mental arazoak ditugu adingaben artean. Eta bi errealitate hauek eskutituaz nahi baino neurri handiago baten, eta guzti horri argi pixkat eta erantzuna eman nahian, edo helburu horrekin idatzi genuen, aipatu duzun liburua. Eta nola lantzen da hori guztia, ziurrenik ez da errexea izango puntu bakoitza ondo argitzea, nola egin zenuten Maitan eta zu bidea? Ni uste aipatu behar deula, bidezkoa data, liburu hau jaiotzen dela, gure ezagutza pertsonal eta profesionaletik baina oinarritu geha 200 ikerketa zorroztasun handienekoak eta azkenengo publikazioak aintzat hartuta. Baita ere bildu gara hezkuntza eta osasun mentaleko profesional askorekin, psikologo, psikiatra, irakasle, hezitzaile askorekin. Eta liburuan jaso diteu, testu inguru desberdinetan baliogarriak izan diren tresna eta erantzun posibleak, ezta. Baina nik aipatuko nuke bereziki bildu garela nerabe askorekin, behaien ahotsa eta sentimendua jaso ditugu, eta baita ere osasun mentala arazoak izan dituzten pertsona askorekin ez. Eta beraiek idatzi dituzte testigantza desberdinak ez, ahotsa eta sentimendua ipiniz, bide ilun horietan sentitu dituzten bizipen guzti horiei argi pixkat jarriz ez. Orduan nik uste dala pixkat modu holistikoan lantzea gai guzti hau ez, bai evidentzia zientifikoak zer esaten duen, profesional ezberdinen esperientzia bildu, tresnak eta baliabideak eskura jarri, eta baita ere guzti honetan protagonista direnei ahotsa ipiniz ez. Eta, suposatzen dut profesionalekin hitz egitea edo agian erretxagoa dela, baina nola landu dezuen nerabeekin, nolako erantzunak jaso dituzue, hasieratik egon dira hitz egiteko prest edo hor lanketa bat egin behar izan dezue? Ez nik uste gogotxua dela hitz egiteko, ez? Isiltasun hortatik garrasik ari direla laguntza eskatzen, eta aman komunean eskaera bat egin digute heldu hoi. Eta da gertu egotea, eskuragarri egotea, eta ez ditzagun, beraientzako arazo potoloak direnak txikikeritzat hartu. Beraien hitzetan, guretzat, beraientzat txikik mundu bat den guzti hori, oso garrantzitsua da, ez? Eta batzutan gu konparatzen ditugu gure arazoekin, eta txikikeritzat hartzen ditugu, baina beraien hitzetan oso bestelakoa dira beraien errealitatean, eta beraz gertu izan nahi gaituzte, entzunak izan nahi dira, eta zepaituak ez. Eta, galdera hasieran esan dut, galdera asko, egon daitezkela liburu honen oinarrian edo, pixkanak agian sartuko gara galdera horietan, hasi gaitezke
galdetuz sinplena zer dakigu nerabeen osasun mentalaren inguruan gaur egun. Bueno, puzzle oso komplexu bat dela, bai, eta pieza askoz sortua edo eratua daola, ez? Eta horietako pieza garrantzitsu bat da, guain hemen jorratzen egiana, ez mugikorra eta sare sozialen kontu hau, baina ez bakarra. Ez bakarra, eta liburuan orduan hasi gea pixat aztertzen zein izan daitezken beste pieza guzti horiek, ez izan burbuia efektua, identitatearen eraikiera zalantzagarria, eta baita ere bakardade sentimendu oso handi bat inoiz egon ez den toki batean, ez? Eta bakardade hori askok adierazi dizuete? Bai guri, baina geho azterketa edo ikerketetan hortxe daude datuak, ez? Inoiz baino konektatuago gauden mundu honetan, inoiz baino karteago sentitzen gara, orokorrean pertsonak, baina batez ere deigarria da, neraben artean egotea sentimendu, bakardade sentimendu hau zabalduta, ez? Soberan degu erretratu bat egin dut ez daukat argi. Aipatu dezu leno ez, entzunak sentitzea edo nahi dutela, badaukat nik sentsazioa, ni justu kontsidetzen naiz hor mugan nagoela generazio horrekin deitzen zaiona, edo heldu askok deitzen diotena kristalezko generazioa. Ez, eta iruditzen zait dela izugarriz gaizki erabilitako ezakit termino bat, edo ze badago, geroz eta gehiago itzein behar da osasun mentalaz, geroz eta gehiago zabaldu behar da guk pentsatzen duguna edo guk sentitzen duguna, baina generazio honek hainbeste erabaki dunean hori plazan jartzea esaten zaila euskorrak direla eta kristalezkoak direla, eta agian ez dira hain kontuan hartzen gazteen sentsazio horiek. Behar eta... Bai, badaukat beti izugarrezko rabia sentiarazi dit horrek kristalezkoak, zergatik garen kristalezkoak. Plazaratu dizuete horrelako zerbait, helduekin parekatuta sentitzen dute haien burua edo erabat kontra? Bueno, hemen esango nuke belaunaldi ematen diren talka horiek nolabait azeleratu egin direla, ez? Eta beti egon da belaunaldien arteko kulturalki behintzat talka hori, arrazoi desberdinengatik, baina alde batetik guain handitu inda talka hori. Alde batetik guraso izateko adina atzeratu indelako, eta urte tarte gehiago daudelako baitan, baina baita ere mugikorren kontu guzti hau etorri delako, ez? Hau da, lehen belaunaldi berri hauek iturburu oso zehatzak zituzten beraien irizpideak, informazioak, edukiak eskuratzeko, izan familia, eskola, eta gian telebista, ez? Nahiko kontrolatua zegoen. Orain ordea, ikusleio zabal baten aurrean daude, eta testu inguruetatik etortzen den informazioa baina askoze gehiago eskuragarri dute. Orduan, nik uste, belaunaldien arteko talka hori nabaria dela, eta beraiek pairatzen dutela, eta hori bai adierazi digute, ez? Ez direla guztiz ulertuak zentzu horretan, eta eraina du, nik uste, nabarmenki, beraien autoestimuan, baloretan, eta identitate eraikiera horretan, ez? Gurasoen espektatibak, beldurrak, motxilak, eta beraien barne motivazio hori, ez? Batzutan ez datozte bat, eta zalantza sortzen da, ez? Nori egin behar diot kasu. Nire barneko ahotsari edo kanpotik esaten ari zaixiten gauza guzti hori, ez? Eta honen guztiaren baitan asko, aipatu duzu, eta hortan datza liburuak ere mugikorrak daude, hor tarteko, eta askotan babesgune izan daitezkela sentiarazten dute gazteek agian. Bai, hemonek txamponaren bi aurpegiak ditu, ez? Alde batetik, ez direnean ulertuak izaten edo harreman sozialetarako arazoak dituztenean, babes modura, ez? Jokatzen du pantaiak, zentzu horretan, baino eraberean horretan murgiltzen laguntzen dute pantaia beraiek, ere ez, beraien diseinu adiktibo horren ondorioz. Orduan, harreman ez osasuntxu bat pantaiekin edo mugikorrarekin kasu honetan, etor daiteke bai
ondoriozko izaera batetik, hau da, ni psikoemozionalki ez nago ondo, eta nire utxuneak, gabeziak bete nahi ditut, edo ahaztu nahi ditut, pantailetan murgilduta. Baina baitare, eta nik uste dut hasiera baten bintzat, oso garbia dela, kausa izaera hori, ez? Horren potentea dira teknika teknologiko da psikologikoak, ia donor harrapatzen gaitu bertan, eta murgiltzen gara sareetan nahi dugun demora baino gehiago, ez. Que yo pueda vivir así. Gaztek zer bilatzen dute haien mundu virtual hoietan edo zer esan dizuete bilatzen dutela? Bueno, nik uste teknologia enpresa hauen arrakasta nagusienetako bat, nagusien espada, eraben artean nagusiena da, zalantzarik gabe, da gure onarpen soziala beraien aplikazioetara lotzea, edo bestela esan da. Etapa evolutibo zehatz honetan behar evolutibo bat dena diru iturri bihurtzea. Hau da, gaur egun nerabe baten autoestima, onarpen sozialari lotuta dago, noski, baina onarpen sozialago dago neurri handi baten, jasotako like, jarraitzaile, iruzkin kopuruaren arabera. Eta nik esango nuke hori oso arriskutsua dela, izan ere hori hola den neurrian, gure gazteak bizitza, benetan bizi beharrean, ari direlako bestei, erakusteko bizitzak bizitzen. Eta horrela ulertzen ditugu, gaur egun azkenengo hamarkadatik ona, ditugun dinamika berriak gizartean. Zerbait dotorea jaten hasi aurretik argazki atera beharra eta sare sozialetara igotzea. Zuzeneko kontzertu bat pantalla baten atzetik ikustea, iluna horro bat ikustea jun eta grabatzea. Dismorfia kasuak laukostu egin dira, 2016 eta 2019 urte bitartean, hau da, filtro estetikoen antza hartzeko operazio estetikoak. Eta zoritxarrez 13 egunetatik behin munduan pertsona bat hiltzen da selfie arriskutsu bat atatzearren. Edo, hitzen egin dezakegu, Blackout Challenge bezalako erronkei buruz, zenak aipatu duan erronkak lehenengo astebetean 8 ume hildako utzi zituen atzean, ez? Orduan, ez da nola nahiko kontua, oso kontu garrantzitsuetaz ari gara hitz egiten, eta horrela jardun berko genuke. Zuen, liburuaren zabalpenetan egon naiz irakurtzen, aipatzen duzun, hau, geroz eta okerrago daudela gazteak edo agian gaixotasun mentalak ere, geroz eta gorago daudela ez dela bakarrik oi hartzun handiago ematen ari zaiela, geroz eta okerrerantz doala jendea. Bai, noski. Egia da, gaur egun, asko zer errazago ez, hitz egiten dugula guzti honetaz, eta nolabaiteko medikalizazio bat eman dela gizartean buru gaixotasunen inguruan, eta orduan diagnostikoare banditu dela, baina badaude datu oso objektibo batzuk, zenak argi eta garbi uzten duten egoera. Adibidez, autolesioak burutu ondoren ospitaletan amaitu dituzten gazteen gorakada, edo suizidioa bera ere, inolak oso gorakada zutsuan dago azken hamarkadan, ez. Eta guzti honetan eragin zuzena dute pantailek, batez ere mugikorrek. Zertan eragin dezakete, suposatzen dut, Jesus, zaitaterako gaztelaniaz ateratzen zait, jatearen inguruko desordenak edo elikadura trastornoak sortuko dituztela, bat gorputz ikusteak edo alakoak ere sortuko direla, ez? Bai, sakon aztertzeko galdera da hori, baino adibide bat, guantxa aipatu dugu, ez? Nola eragin dezaken suizidio saiakeretan pantailen erabilera honek, bi modutara. Zuzenki, hau da, ulertu berdeu, adingabeen suizidio saiakeren atzean ze faktore nagusi dauden. Bi faktore nagusitu. Alde batetik buru gaixotasunak, 126 inguruk lotutako kauza izango litzateke, eta violentzia. Nerabe edo egingaberekiko violentzia. Eta hau izango litzateke, kasuen 70% ez da iristen lotutako kauzei, ez? Egoera. Hau esanik zer dugu pantailek edo sare sozialak gaur egun egiaztatuta dago buru gaixotasunak sustatzen dituztela ikaragarri, zenbat eta adina bera ogunez. Baina baita ere,
zeharka eragiten du. Bueno, ez dezagun ahaztu, ziberjasarpena dela kausa nagusienetako bat, adingaben arteko suizidioaren atzean. Ez? Orduan dugu, alde batetik, osasun mental arazoak sustatzen duen produktu bat, eta bestetik, jasarpen hori plazaratzen duen produktua. Orduan, zuzenki eragiten du, baina zeharka, baita ere, zan ere, OMSek, bertan duen protokoloan, suizidio prebentzioan, 4 esparru nagusi jartzen ditu hor, ez? Eta prebenitzeko. Eta prebentzio lan honetan, pantaiek eragiten dute 4 puntu horietan, zuzenki. Adibidez, lehenengoa, da saiestea bai ezagutza zein eskuratzea, produktu hilkorrena. Eta zoritxarrez, saretan oso erraza da jakitea, ze produktu diren hilkorrenak, ze pastilla diren hilkorrenak, eta nola erabili, nola eskuratu guzti hau. Bigarrengo puntua izango litzateke difusio edo zabalpen didaktiko bat egitea. Adibidez, edabidetan, zabaltzen badugu nerabe batek bere buruaz beste egin duela ziberbullying baten ondorioz gaixoa beltza. Hau da, agian esan dezakegu pertsona horrek bere buruaz beste egin duela, baina ez ziberjasarpen baten ondorioz, baizik eta, hori egin ezkero gertatu daitekena da, ziberjasarpen bat jasaten ari den pertsona batek identifikatu dezakeela bere buruaz beste egitea soluzio bezala. Eta hori da justu hain zuzen ekidin nahi dena, ez? Beraz, esaten badugu bere buruaz beste egin duela, baina, igual notizio hori junberko luke lotuta zenbaki, telefono zenbaki batekin, ez? Zenak laguntza eskainiko duen ziberjasarpena jasaten ari den pertsona bati. Baina hori zaretan ez da gertatzen. Izan ere, mezu hauek ezin dira kontrolatu eta askotan ez di joazte didaktikoki zabalduak, ez? Hirugarrena izango litzateke tresnak eta gaitasunak eratzea. Izan ere, bere buruaz beste egiten duen pertsona bat sarretan egiten du hori, ez dakilako edo ez duelako beste erantzunik, ez? Sufritzen ari den momentu horri aurre egiteko. Eta pantaiek, zoritxarrez, batez ere mugikorrak, tresna edo baliabide, frustrazio, tolerantzia, resilientzia guzti hori txikitatik lantzea ekiditzen dute. Eta beraz, hor eragina du baita ere, eta azkenengo puntuan, agian du eragin nabarmenena, izango litzatekela laguntza eskatzea. Hau da, gure gazteek, eta pertsona heldu asko baita ere, profesional baten jo edo gertuko, konfiantzazko pertsona baten jo beharrean, saretan murgiltzen gara ez, laguntza eske, aholku eske, eta hor, askotan topatzen duzte, suizidioaren aldeko komunitate, nolabaiteko komunitateak, ez? Edo autolesioen inguruko komunitateak. Nun hasiera baten ulertua sentitzen den pertsona hori, baino zeharka, eta askotan zuzenki, berrelikatzen joaten den bere ideia horietan. Eta horrek egiten duena da, alde batetik laguntza eskatzea atzeratu, eta bestetan, zuzenean saiakera bat bideratzen du, ez? Orduan, suizidioaren kasuan, pantaien eragina oso garbia da. Zuzenki eragiten du buru gaixotasunak sortzen laguntzen duelako, eta bestetik ziberjasarpena emateko bide errazena delako, baino zeharka ere eragiten du, eta zutxuki gainera izan ere, prebentzio lanetan, 4 puntu horietan eragin zuzena duelako ez. Lehen telema ipatu duzu, uste dut dismorfia korporalaren kasuan 2019tik ona izan den eragina, uste dute suizidio tasari dagokionez ere 2019 ona badagoela aldaketa nabarmen bat. Ez dakit pandemiaren presentzia horrek zenolako pixoa jokatzen duen honetan guztian, nolabait lehenago kaltetuta zegoen osasun mental kolektibo bat erabat zartatu zuen edo zenmailako eragina uste duzuen ukiduela hor? Dismorfiaren kasuan zean 2010 eta 2019 urte bitartean, baino zure galderari erantzunez azken hamarkadatik ona datorren dinamika bat da, eta pandemiak egin duena da hori dinamizatu. Baino datuak ikusten baditu, adibidez estatu batutan, gaina ez da hemen gertatzen den zerbait soilik, maila internazionalean gertatzen den zerbait da, eta estatu batutan hazkundea ikaragarria. Oantxe,
ezagun dizkizun, 10 eta 14 urte bitartekon artean, azkenengo hamarkadan, igoera ikaragarria da. Ospitaletan amaitu duten adingabeak autolesioen ondorioz 151. Igo da, 10 eta 14 urte bitartekon artean. Datu horiek handiagoak bihurtzen dira, murrizten dira, adinak gora junezkeo, ez? Adibidez, 15 eta 19 urte bitartekon artean, bat datu hori 162 izango litzateke. Bere buruaz beste egiten dutenen artean, 15 eta 19 urte bitartekoen artean 170 egin du gora, azkenengo markada honetan, eta 10 eta 14 urte bitartekoen artean 151. Hau estatu batutan. Espainiar estatuan datuak oso antzekoa dira, ez dira berdina, baina oso antzekoak. Anar Fundazioak egindako azkenengo informean, ikusi dezakegu nola ideazio suizida 23,6 egin du gora, eta suizidio saiakerak 25. Azkenengo hamarkadan. Zehazki, 2012-2022 urte bitartetan. Nik lan egiten dudan zerbitzuan, osasun mental arazoak, 25-30 ziren 2009an, COVID hasi baino lehen 172,5 zen. Gipuzkoan, 2016 urte bitartekoen gaztetaz ari gara, ez. Bilboko psikiatria ospitalean datuak oso antzekoa dira. Honekin esan nahi dudana da, azkenengo hamarkada honetan, adingaben artean, osasun mental arazoak ikaragarri egin dutela gora, eta korrelazio ikaragarri estua dute, mugikorren erabilerarekin horren adin goizetan, ez. Bueno, pixkat bukatze aldera. Aipatu egu hasieran galdera asko biltzen dituela liburu honek, baino bakarra ere baduela, eta da nola da lagundu daiteken gazte hauen inguruko jendeak nola lagundu dezaken. Bai, bitu, liburuak bi atal ditu, ez? Eta lehenengo atalean ezagutza sendo, empiriko bat eraikitzean datza, ez? Nik uste oso zaila dela harreman oso zintxu bat zerbaitekiko eraikitzea, zerbait hori ez badu benetan ulertzen, ez? Orduan, lehenengo zati hori horretan oinarritzen da, baino badu, bigarrengo zati bat, liburuak, nun ondorengo galderari erantzun nahi dion, orain zer, ez? Hau guztia dakigularik, orain zer egin dezakegu. Liburuak 5 pilare azaltzen ditu, eta helburua zu komentatu duzuna da, ez? Etorkizun osasuntsuago bat gure gazteentzat eta gizartearentzat, oro har. Eta pilare hauek dira. Lehenengoa, adina errespetatzea. Bai, ez da hausazko kontu bat 16 urtetara itxarotea. Arrazoi pixutxuzko arrazoia daude horratzean, eta asko labur bilduta, ondorengoak izango liratezke. Alde batetik, legalki aldaketak ematen direlako 16 urterekin, eta erabilera kontuan oso aintzat hartzeko kontua da, baina agian garrantzitsuagoa lehen aipatu dugun kontua da, ziberjazarpena. Zenak 14-15 urtere, bere buruaz beste egiteko kausa nagusienetako bat da, adingaben artean, eta 14 eta 15 urte bitartean hartzen du goren puntu hori, ez? Bestetik, ikusi behar dugu, gure nerabeak, balore, autoestimu eta identitate eraikira zutxu baten murgilduta daudela, adin horretan noski, eta sare sozial hauen erabilerak guzti horrek desitxuratzen laguntzen duela, eta ikerketek maila akademikoan, baina baita epidemiologikoan da soziologikoki argi erakutsi dute horren goiz erabiltzeak, tresna potente hauek horren goiz erabiltzeak, osasun mental arazoak zutxuki puzten dituztela adin horietan. Bestetik, ikusi beharko genuke, ez, nola gure neraben erenak baino gehiago 5-6 ordu ematen dituztela pantaien aurrean, eta horrek argi uzten duena da, bere familiarekin, lagunarekin, naturarekin, kirolarekin, irakurketarekin, artearekin, ez dutela ematen demora hori, ez, eta orduan kaltetuta agertzen direla guzti horiek, eta azkenik, beraien paratu emozionala, ez da hola prest, horrelako tresna potente baten erabilera arrazionala burutzeko, ez, orduan, badaude arrazoiak, ez dira nola nahikoak, eta ondo egingo genuke 16 urtetara itxarotea, baina 16 urte izateagatik ez dute erabilera egoki bat egingo, hau da, horren eredu gu geu, helduak,
Beraz, adinaren atzeratze honi, formazio holistiko bat lagundu beharko lioke. Hau da, ez erabilera bakarrik, ni uste oso intuitu direla aplikazio guzti hauek eta jaiuak gure gaztiak horretan, baino bai jakin beharko lukete nola den posible sentimo bat ordaindu gabe aplikazio hauen enpresak munduko aberatsenak bihurtu izana, ez? Edo zergatik musutruk eskaintzen zaizkion guztioi horren garestiak diren aplikazio hauek sortzen eta mantentzen. Eta baita ze teknika teknologiko, psikologiko dauden, gu pantailan aurre mantentzeko, ze lotura dauden hauen erabilera goiztiarrak eta osasun mental arazoak adingaben artean, eta nolabait iritzi kritiko hori jorratzen lagundu behar diegu gure txikiei, ez? Horrekin lotuta, izango nuke beharrezkoa dela bide laguntza eta eredu izatea. Hau da, helduok horretan jardu behar dugu, ezin diogu eskatu gure txikiei guk egiteko gai ez garen hori, ez? Eta azkenik, bi pilare, alde batetik, instituzioetatik, batez ere, legislazio koherente bat behar dugu eta aplikazio seguruagoak, denak ez du balio mundu honetan. Eta azkenik, uste dut, kanpo garapen horretan eman den aurrerakuntza bezain beste eman berko nukela gure barne mundu honetan, ez. Azkenean, zango nuke, badaula, hauzi amildegi handi bat, ez? Badirudi, paleolitoko emozioa ditugula, erdiaroko instituzioak eta jainkoen pareko teknologia, eta hor, amildegi handi bat sortu dela, erortzen ari garena, ez? Orduan, inteligentzia emozionala lantzea komeniko litzateke guzti honetan. Beraz, 5 pilare horiek jorratuta nik uste, gai izango garela harreman osasuntsu bat eraikitzeko ez soilik mugikorrarekin, baizik eta gure buruekin baita ere. Teru Lazkano, mi esker hau guztia ona ekartzeagatik ze iruditzen zait. Hitz egin beharreko gai bat dela eta gutxi hitz egiten dela, eta beraz, eskerrik asko hau guztia ekartzeagatik eta nerabe engarrasia izeneko liburu argitaratzeagatik. Eskerrik asko zuei. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Hemen azken minutuetan eta esango nuke ia azken entrevistak utzitako hausnarketa adierazpen eta valorazio mordoa nolabait irentsi interpretatu eta digeritu beharrean ze asko zegoen, uste dut akaso onena liburua bera eskuratu eta eroste izango dela eta hor sakonean aritzea, baina interesgarria oso. Junior Romatet, azken minutuetan gara, egia esan denbora gutxi dagoeneko eguerdiko 12etarako, baina nahi nuen ekarri kantu hau gurera, gaurko egunez jaio zen Peter Gabriel musikari handia, 74 urte bete ditu gaur, eta tira, askoke ezagutuko dute bere bakarkako ibilbida oso emankorra izan zelako, Genesis musika taldeko ahots nagusia ere izan zen, txirularia, musikari erraldoia, Ingalaterran jaiotakoa, eta bere ibilbidean zehar, ez dakit musika experimentala, rock experimentala, new wave, pop rocka, alor mordoa jorratu zituena, eta jorratzen jarraitzen duena, oraindik ere sasoian dago, tipo implikatua ere, bai, 88ko Bartzelonako hizkuntza eskubideen deklarazio unibertsala babestu zuen pertsona edo izen ospetsu horietako bateri izan zen Peter Gabriel, eta gaur tira, bere urte betetza eguna izanik, kantu hau ekarri dugu gura, Select the Hammer, ahoskatzen akaso lan gehiago emango digu entzuten baino. Beraz, kantu honekin agurtuko dugu gaurkoa, Junior Romatet Ibarguren, datorren astelener arte. Izan ondo. Eta zuek entzule plazar baduzue, gu bihar hementsi izango gara, orain inauteri giroaz gozatzera goaz, eta goiuri hortik garrapatzen dugun, bestela zuek garrapatzen baduzue, trago askatu trukean, esan bigarren kafeko entzuleak zaretela. Izan ondo, informazioaren txandorain eguerdiko 12etan hemen, naiz irratian, aio! Show me around your fruitcakes, 'cause I will be your honeybee. Open
Keep calm and bigarren kafea.